Hola, ¿se me oye? Sí. Buenos días y Egunon eta ongi etorri guztioi. contenta porque veo un mogollón de caras conocidas. Aurpegi ezagun asko entzuten ari naiz, eta beraz zerbait oso berezia izaten ari da, oso pozik nago. Lehenik eta behin, alderdirik instituzionalena egin nahiko nuke, eta esan nahiko nuke hau ez dula bakarrik organizatzen Donostiako zinemaldiak, baizik eta Espainiako ikusentzunezko arloaren erakunde eta eragile feministek, beste Kataluniakoak, amak, eta Euskal Herrikoak ere bai, miak eta zima elkarteak ere bai, besteak beste, noski batzuk esan gabe geratu baitira. Hausnartu egin nahi dugu gaurkoan estrategia praktikoen inguruan eta erronken inguruan, hain zuzen ekoizpenean ditugunen inguruan ikuspegi feministatik. Eta beraz, hausnarketa hau zuekin partekatu nahi dut. Feminismoez hitz egiteaz eta normaren disidenteak izatea askotan etxaitasuna dakar gaur egun, eta pentsalari askoek diote espazio seguruetan eta diskriminaziorik gabeetan, indarkeri gabeetan, ez dagoela horrelako espaziorik alegia. Eta pentsalari feminista horiek urte asko daramatzaten lanean, zinemaldi honekin, espazio hau izan dadin gero eta seguruagoa guztiontzat. Esan dugu Ibon Bengoetxea ezagutzeko aukera izan dudala, kultur sailburu ordea, hain zuzen, Euskadikoa, eta eskatu nahiko nizueken guztion artean espazio seguru bihurtzeko gaurko hau, guztiontzat, eta batera, deseraikitzea. Elkarrizketa honetan, beraz, 3 profesional zoragarri ditugu gure artean. Aurkeztu egingo dizkizuet, eta kurrikulum osoa aurkeztuko dut. Nik normalean laburtu egiten ditut, webunean begiratzen duelako jendeak, eta baina esango nuke oso esanguratsua dela bakoitzak lortu duen lorpenetako bakoitza. Lehenik eta behin Lara Izagirre ekoizpen eta zuzendaria du 5 film luze egin ditu, besteak beste 20.000 especies de abejas, 4 platino sari eta 3 goia ditu, besteak beste, eta Voices of Earth dokumentar saila ere egin du 11 herrialdetan filmatu duzena. Kuerdas film laburra ere badu, besteak beste, eta EHUko emakume eta gizonen bertirasun masterrean aipamen berezia jaso zuen hain zuten, hemen elkarteko presidente ere izan zen 2018tik 21 batera. Aipamen berezia ez dira gauza hutsala, egoizteaz gain, egoitza bat antolatu du, egoitza artistiko bat hain zuzen, una habitación propia, eta ekoizteaz gain idatzi ere zuen egiten du, Nora eta Un otoño sin Berlin film luzeak zinemaldian estrainatu baitziren. Jerma, 3. film luzea idatzi du, gidoilari gisa eta zuzendari eta ekoizle ere izango da. Beste Inez Nofuentes ere badugu, Malagan bizina, hainbat urtez Latinoamerikan bizi eta lan egin ondoren, ikusentzunezko komunikazioan lizentzia ona da, eta Kubako IZTV zinemaren ekoizpen exekutiboan masterra du. Hainbat egile film ekoitzi ditu, besteak beste Izan Kul, Te prometí anarquía eta Polvo en el corazón. Eta horiek guztiek oihartzun handia izan dute gaur egun. Argentinako, Panamako eta Guatemalako zuzendariekin egiten du lan, eta EAB ekoizleen sareko eta Europako Zinema Akademiako kidea ere bada. Gainera, erakunde akademikoekin lankidetzan aritzen da, eta Zinenido gidoi idazketa nazioarteko programa zuzentzen du Landaremuko Andaluzian. Helburua, industriaren barruan kointziliazioa eta aukera berdintasuna sustatzea da, eta gidoilariek hobeto esan da, seme-alabekin batera partu alizatea ala izan ez gero. Halaber, hainbat erakunderekin lankidetzan aritzen da irakasle gisa, eta 2023an baraietik jarraitu beharreko 10 ekoizle espainiarratako bat izendatu zuen.
And last but not least, Beli Martín. Y por último tenemos a Belén Martínez, ikusentzunezko komunikazioan doktorea da, Bigoko Unibertsitatean, eta Novo Zinema Galego ikasi zuen lehen tesia, egin zuen, hobeto esan da lehen tesia, zinema autoralean espezializatutako Galiziako Filmika Galaika enpresako ekoizlea da, eta besteak beste, Longanoite, Those That at a Distance, She Resembles Another, eta Eles Transportano Morte lanak ekoitzi ditu. Besteak beste, Venezia, Locarno, Donostia, Mar de Plata, Bafizi, Ficunam, Zinebi eta Playdoc jaialdietan lortu du epaimaiaren onespena. Gainera, proiektu bereziak garatu ditu, ala nola Proxekto Sotxeo, Aguardako ikusentzunezko artxiboa, alfabetizazio sarioa jaso zuen 2016an, Hezkuntza Ministerioaren eskutik, eta Lois Patiñoren, Mauren Fezeinderoren, Joana Pimentaren eta Carlos Casasen filmluzetan lan egin du. Ekoizpena eta irakasle lana bateratzen du Bigoko Unibertsitatean, baina hitzaldiak eman ditu Harvarden, Edinburgon, Porton eta Euskal Herriko Unibertsitatean besteak beste. Hechas las presentaciones. Aurkezpenak eginik, murgil gaitezen edukian. Ikuspegi feministaz eta intersekzionalaz ari garenean, mekanismo batzuez eta metodologia batzuez ari gara. Haien helburua da diskriminazioa eta ezberdinkeria aztertzea, hain zuzen arrazagatik, dirusarrenagatik, desgaitasunagatik, generoagatik eta hainbat arrazoirengatik gertatzen dena. Hain zuzen, helburua da pentsatzea hainbat praktikatan eraldaketa baldintzak lortu ahal izateko gizarte berdintzaleagoa lortze aldera. Hortxe dago hain zuzen erronkarik handiena. Gure egunerokoan pentsatzen badugu, askok presente dugu ikuspegi feminista, baina praktikara eramatea ez da hain erreza, mina ekartzen du, zalantza baita, porrota ere. Eta hori alderdi profesionalera ekartzen badugu, industrian dauden ezberdinkeria eta botere dinamika kontuan izata, ekoizpena esaterako estrategikoa da, gauzak auzitan jarriko dituzten ikusentzunezko ereduak sortzeko, esaterako prekaritatea, dirusaren arrakala barkatu eta antzekoak. Belen Funesek, zuzendariak, esan zuen feminismoak zinema konkistatu bertzuela eta ez soilik narratiban, esaterako baizik eta industriaren ikuspegian ere bai, eta zuzenbidearen ikuspegian ere bai. Eta lana eta alduntzea bateratzea gauza askoz zabalagoa da, ikuspegi ekonomikoan eta ekologikoan ere esku hartu behar duguna. Testu ingurua jarri nahi dizuet oraintxe bertan, eta azaldu nahi dizuet zergatik, eta edo beto esan da, nahi guruke azaltzea zergatik uste duzuela gogoa beste ekoizpen eredu batzuk probatzeko, zergatik ari zaretearik eta horretan. Ez dakit Larak zuk zeuk hasi nahi duzun. Guk ekoiztetxea duela ia 15 urte sortu genuen. Izan ere, sentitzen nuen ez nuela topatuko nik nahi nuena, hainbat bilera egin nituen ekoizleekin, eta iruditu zitzaidan nire moduko norbaitek ez zuela espaziorik industrian. Beraz, beldur nintzen, eta ekoizlerik ez topatzeko beldur horregatik, ekoiztetxoa sortzea erabaki nuen. Gaztea nintzela, nire lehen filmeko gidoia nuen, eta errodatzen, baina ez naukan zinema egitea zer den, ez duen irudi garbirik. Horregatik galdetzen genion, zinema egiten bazekien horri ez da, eta esaten ziguten laguntza eskatu behar genuen hemen, beste hau egin, beste hori egin, talde bat lortu, bateratu, eta rodajaren lehen egunean antxe ginen, pelikula filmatzen, eta tira lehen eguna ondo joan zen, baina gauzek aurrera ginala konturatzen nintzen, taldean bertan bazeudela bi modalitate, zinema egiteko bi era.
batekin askoz erosoago nengoen, zegoen elkarrizketa, setean asko entxeatzen genuen, talde buruek ere iritzia ematen zuten haien alorra edo haien zeregina ez izan arren, eta nik jendeari asko entzuten nion, beste batzuk ordea honekin ez zuten bat ere eroso. Eta konturatu nintzen, zinema beste era batean ekoitzi nahi nuela, eta Un otoño sin Berlin filmean konturatu nintzen amaitutakoan, eta hausnartzen hasi ginean bere izen zerk balio zigun eta zerk ez. Eta esperientzia horretan, zuzendari, gidoilari eta ekoizle gisa izan duen esperientzia horretan, topatu genuen zer hartu aurrera egiteko, ez bainituen hainbeste gauza ezagutzen gara hortan. Baina konturatu ez nintzen arren, bai pentsatu nuen beste era batetik, beste modu batetik eta leku batetik eraiki eta ekoitzi zitekeela. Beraz, esperientzia hori izan zen iturburua, eta emakume guztiok barruan ez daramanon hau, arren, uste dut askok daramagula hau, filmak oso handiak dira, taldeak oso handiak dira, eta gauza hauek ez dira gertatzen zuk zeuk esku hartzen ez baduzu, eta ia gidoitik eta lehen deitik hau guztia ezartzen ez baduzu. Hau dena, beraz, ez da naturala, partekatu beharreko zerbait da, eta landu beharreko zerbait. Eta hasieratik, esperientzia horretatik, eraikitzen hasi nintzen, eta uste dut apurka ari garela praktika berriak sortzen, feministagoak, eta hobeto ari garela gure rodajetan. Baita egunerokoan ere. Izan ere, uste dut errodajeak 5 urte iraun dezaketela, esaterako 20.000 espezies de abejasekin, ez da momenturik garrantzitsuena, naiz eta jende asko biltzen den, eta ilusio handia eta lan handia, baina urte guzti horiek balio dute, eta praktika horiek guztiek, gero egunerokoan lagun egiten ditzutenak, eta zinema egiten jarraiarazten zaituztena. Eta uste dut egunerokoan praktika hauek izatea dela garrantzitsuena kasu honetan. Eskerrik asko. Ines, ez dakizuk ere zerbait partekatu nahi duzun? Larakzionaren arira ere, nik banuen gogoa zinemarekin beste era batera lotzeko, eta horren jatorri ere lehen esperientziak izan ziren. Zinema industriarekin lotzen hasi nintzenean, lehen urratsak egiten hasi nintzenean, konturatu nintzenean ez nuela konektatzen gauzak egiteko moduarekin. Eta hor, aukera sortu zitzaidan, pare bat hilabetez Latinoamerikana joateko, eta okurritu zitzaidan, edo beto esan da gertatu zitzaidan, 2 hilabete horiek urte batzuk bihurtu zirela. Mundua ikusteko beste modu batzuekin konektatu nuen, beste begiratzeko modu batekin, eta historiak kontatzera bultzatu ninduen desira horrekin konektatzeko beste modu batekin ere egin nuen lotura. Erabaki nuen han gelditzea, erritmoak eta denborak ezberdinak zirelako. Zinema industria ez zegoen hain garatuta, baina zegoen beste historia batzuk kontatzeko desira handia. Hegemonikoak ez ziren historiak hain zuzen. Eta erabaki nuen antxo gelditzea tarte batez, eta zinemagileekin konektatzea ere bai, hango zinemagileekin proiektuak egiteko, eta lan egiteko era beti izan zen saiatzea talde txikiak izaten, oso zainduak, hau da, talde horiek asko zaintzen, eta lidergo kooperatiboagoak sortzea ere izan zen gure ahaleginetako bat. Lantaldean harremanak beste leku batetik eraikitzen saiatu ginen, arreta gehiago jartzen afektuan eta zaintzan, izan ere, kontatu nahi ditugun historietan ere horixe islatzen da, beraz, ohikoa zen edo zentzuzkoa zen egin nahi genuen zinema horrekin koherente izatea atzetik ere.
Espainiara itzuli nintzenean, eta itzuli nintzenean hemen jarraitu beharreko ereduei eta industriari, industriara, eta esan da, bertara itzuli ginenean, komplikatuagoa iruditu zitzaidan, izan ere badago enpresa egitura bat, eta erakunde batzuk, eta filmak ekoizteko eredu bat, eta horien guztien oinarria botere harremanez gurutzatua dago, eraikita dago egitura patriarkalen gainean, eta mugimendu feministan gauza horiek konpentsatu nahi baditugu ere, hainbat neurriren bitartez, puntuen sistemen bitartez, eta neurri txikien bitartez, erroan gizartea horrelaxe dago eraikia, eta horrexegatik oso zaila da gauza batzuk aldatzea, gero aukera izateko espazio gehiago emateko, besteak beste eredu bizitzarekin eta zainketarekin bateragarriagoa den eredu batekin edo bati lekua egiteko alegia. Ez dakit erantzun diodan, gutxi asko, egindako aldurani, baina borrokan ari gara. Beno, nik berez, ez zuten espero nik zinema egitea. Nire aita marinela da, eta nire ama beste lanbide bat zeukan, eta normalean, ez da normalena zinema egitea. Nik unibertsitate publikoetan ikasi nuen, ez nuen zinema eskola batean ikasi, eta hori benetan garrantzitsua da, prestakuntza sistema Espainiar estatuan pribatua da, funtsean. Beraz, nik zinema egin nahi nuen, eta lehenengo zaplasteko hartu nuen industrian sartu nintzenean. Ni oso pragmatika naiz, eta pentsatu nuen nola izango nintzen 60 urtekin, hemen egonda, eta esan nuen nik ez dut hau aguantatuko. Ezin dut tono honekin, ezin ditut jasan, zertarako hau guztia, zertarako egingo dugu korrika dena, zertarako joango gara hain azkar, ez nuen ulertzen. Momentu hortan, 2006 inguruan, ni prestakuntzan, hezkuntzan sartu nintzen, pentsatu nuen hobez dela irakasle izatea. Eta aldi berean, zure barruan beti dago zerbait esaten dizuna jarraitu ezazu. Eta Galizian praktika berriak egiteko aukera edo sortu zen. Nik periferiatik nator. Normalean, zinema galiziarra etzan existitzen orain gutxi arte. Eta beraz, Galizian egiten genituen Galiziar telebistarako gauzak eta punto hori zen dena. Guri karreran esaten ziguten helburua zela Madrilen lan egitea. Eta 3 hilabetetara, ja, Madrilen egon lanean, eta beraz, bete nuen nire bizitzako helburua. Harrigarria, ezta? Oso garrantzitsua da, baita ere, politika ez izatea lurralde antzuan normat dago, esanez zer defendatu behar den, zer arau egin behar diren, eta noski garrantzitsua da, zu bezalako pertsona bat, etortzea eta entzutea. Momentu horretan bipartitua zegoen Galizian, eta politika audiovisual osoen lege arau bat sortu zen, ez soilik sortzeko, baita ere banatzeko, difusiorako. Eta orduan Manolo Gonzálezek mezu bat sartu zigun buruan. Momentu hortan nire irakaslea izan zen eta ez nuen gustuko, baina esan ziguten, orain maite dut, esan zigun barkatu, beste modu batera egin behar dugu zinema. Ezin dugu Hollywood kopiatu. Hollywoodek ja ondo egiten ditugu gauzak, eta zuek beste modu batean egin behar dituzue gauzak. Galiziatik ulertuta zein dan gure hizkuntza, gure kultura, eta nortzu garangu munduari hau erakusteko. Eta orduan sortu ziren proiektu batzuk. Nire ikerketa lerroarekin nahiko batera joan ziren eta adibidez horietako bazen Arraianos. Nire beste lagun batek, Suso Txirrok, esan zidan, egin duzuen hau oso desberdina da, dokumental moduko bat egin duzue hor mendian galduta, aktore ziren pertsonekin, eta
tesi bat egiten hasi nintzen eta esan nuen, bueno, hau gustatzen zait. Hemen sartu nahi dut nik eta hau babestu nahi dut. Eta hau da nik defendatzen dudana, alegia, zinema egiteko beste modu bat, eta ez, sinisten ez dudan sonikete moduko bat, ez. Nik egiten dituten proiektuak beti albada pirueta doblea izatea, alegia zaila izatea, baina pedagogiarekin, zeren noski nik eskolak ematen ditut, pedagogian konfiantza dut, eta nahi dut jendeak ulertzea badagoela zinema egiteko beste modu asko eta beste zinema asko daudela, eta hori oso garrantzitsua da niretzat. Nik Galizian ekoiztu nahi dut, galizieraz, orain koprodukzioan nabil gehiago, baina gehien bat Portugalekin egiten dut koprodukzioa, ondoan dugulako eta ideia antzekoak ditugulako, eta alde hortatik interesgarria iruditzen zait. Denok komentatu duzue errodaje hitza, Belizuk komentatzen zenuen baita ere errodaje antolatzeko modu desberdinak daudela. Donez Bisualetik jardunaldi bat egin zuten, teknika eta produktorekin, eta jardunaldi hauetan ekonomia solidario eta feministatik pentsatu nahi zituzten rodajeak, horri buruz hitz egin zuten. 8 orduko jardunaldiei buruz hitz egin zuten. Hori izan zitekeela aukera bat edo soluzio bat lan egiteko, baina aldi berean konplikazio asko zeuzkan horrek. Gustatuko litzaidake zer pentsatzen duzuen gai honen inguruan. Bai, ni ados nago, alde nago. Nire ametsa da esnatzea, lanera jun, sekuentzia bat grabatu, etxera bueltatu, eta listo. Eta kilometro zero zinema egitea, sostengarria izatea alde guztietatik. Uste dut zineman gauza bat oso errotuta dagoela, eta da kontu hau. Denbora urrea da. Badirudi minutu bat galtzen duzunean, ez dakizen bat 1000 euro galtzen dituzula. Nire ustez, ideia hau suntsitu behar dugu. Eta saiatu bargera ekipoekin hitz egiteko beste modu batzuk sortzen. Adibidez, datorren hilabetean laburmetrai bat rodatu behar dugu eta beste planteamendu bat egin dugu, esan dugu. Nahi dugu poliki egin dagoeneko urte terdi lehenago bazekiten laburmetrai hau egin behar genuela. Eta ekipoak rodajetik gertu nolabait egiten dituzu. Nik esan dut, nahi dutzu disponible egotea laburmetrai hau egiteko. Aldi berean beste gauz batzuk egin ditzakezu, baino aurreko hilabete terdin, erabat disponible egongo naiz honetara. Buruzagi teknikoekin proposamen ekonomiko bat sortu da talde guztiarentzat, eta hau onartu egin dute, eta ni harrituta geratu naiz, baina onartu dute. Errodajetan esperientzia handia daukan jendea da, eredu ezberdinetan lan egin duena. Nire ustez, beste formula bat eskaintzen badezu, eta askatasun gehiago ematen badiozu, ona izan daiteke. Gaur egun adibidez, serie asko errodatzen dira, eta jendeak hilabeteak ematen ditu etxetik kanpo grabatzen. Eta nik esaten diet, nahi diet egun hauetan libre egotea, disponible egotea, honela egingo dugu, jarraituko dugu gauzak egiten aldi berean, baino goazen pixkanaka laburmetrai hau prestatzen. Eta hasieran pentsatzen nuen, esango zidatela ez gu kobratzen dugu egunetik egunero ekiz, eta daukagu konbenio bat, hitzarmen bat, baino ez da horrela izan. Jendeak gogo handia dauzka, bai emakumeak, bai gizonak, denborarekin lan egiteko, denbora nahi dute lan egiteko, gauzak ondo egiteko. Ez dute segunduaren presio hori nahi, ez dute hiperproduktibo izan nahi denbora guztian. Konturatzen zara, honelako praktika bat martxan jartzen duzunean, oso produktibo zarela. Eta aldi berean, lasai egin dezakezula lo.
lehenago hasi zara gauzak egiten eta 8 orduko lanaldi horren antzeko zerbait lortzen duzu. Ez zaitu hainbeste absorbitzen. Ekipoei gauzak planteatzean, badago jendea egunean 8 ordu lan egiteko, aste batzuetan zehar, diru kopuru berdinagatik. Ni ekoizle zuzendari bezala, ezin izan dut hori egin zergatik, pausuz pausu zoalako. Eta horrek ere, inpaktu zuzena du aurrekontuan. Segun eta nola egiten duzu, noski. Baina, denborari buruz hitz egiten badugu, pentsatzen badugu ze bizitza mota eukiko duten pertsona hauek errodajearen bitartean, normala da teknikari batek esatea, nik nahi dut lau egun lan egin jarraian eta gero etxera jun nahi dut, zeren agian aurreko 5 hilabetetan egon da beste errodaje bat egiten, normala da etxera jun nahi izatea. Errodajearen lekuan bizitzen den jendeari planteatzen badiozu, esaten badiozu 6 aste ordez 8, eta egunero 8 ordu lan egingo ditugu. Hori berdin zaie, zeren beste gauza batzuk irabazten dituzte. Beraz, ni saiatuko naiz hori egiten nire luze metraian, eta ea zer gertatzen den. Zergaitik, zeren uste dut alderdi batzutan bai lortu daitekeela. Alderdi humanoa nolabait esateko lortu daiteke aurrekontua 8 ordu horietara egokitzea. Talde berakin, baino talde teknikoa retenitzea hori ez da lortzen, adibidez kamera bat alokatzea. Beraz, zu iristen zea horrera, enpresa handiak dira, kamera bat alokatzen dizute eta adibidez orduka ordaindu behar duzu. Neri ez zait gustatzen lente bategatik ordaintzea, neri gustatzen zait jendeari ordaintzea. Eta horrek agian eragin zuzena dauka 8 astean egiteko ala ez. Zergaitik, igual ezin dezulako 2 aste extra horiek ordaindu material horrengatik. Beraz, planteamendua oso ondo dago, baina gero gauzatzea ez da erresa. Zergaitik, industria guztia egon behar delako horren alde. Adibidez, alokairu enpresetan egon behar da norbait, horren alde dagoena, postprodukzioan baita ere, baina ni horren alde nago. Eta jende ugari ari da gauza interesgarriak egiten horren inguruan. Nik uste dut gertatuko dela, ez dakit noiz, baina gertatuko da. Guk ez dugu inoiz ordu estrarik ordaintzen. Punto. Hitzarmenak esaten du 9 gehi bat, 9 gehi bat. Eta listo, antolatu zaitez ondo jendea bere etxera garaiz eta bere orduan juteko. Batzuetan, agian eskutatik juten zaizu, baina konpentsatu behar dezu zeren bestela, dinamika txar batean sartzen zara eta jasanezina izaten da. Errodajetan dirua irabazten duzu, baina zure bizitza xurgatzen dizute. Bai, hau kontziliazioari ere lotuta egon daiteke, eta agian zure residentzia egoitzaren bizitzarekin lotu dezakezu. Muy de acuerdo con la... Bai, ni ados nago Lararekin 8 orduko lanaldiari dagokionez. Uste dut, oraintxe bertan, errodajesetak oso maskulinizatuta daudela. Eta zergaitik da, askotan, emakumeak direlako zaintzaren ardura hartzen dutenak, adingabekoen eta zaharren zaintzaren ardura hartzen dutenak. Uste dut ona izango litzatekela beste taldea sentsibilizatzea, alegia gizonak sentsibilizatzea, gizon cis heteroak sentsibilizatzea zaintza lanaren ardura hartzeko. Eta hala, guk 8 ordu horiek egin ditzakegu, eta emakume gehiagok parte hartu dezakete hainbat aste irauten duen errodaje batean. Zaintzen banaketa berdinago bat dagoelako etxeetan. Cine Nido da gidoiak idazteko egoitza edo egonaldia, eta hau zergaitik sortu zen,
esperientzia, nire ama izantearen esperientzia pertsonalagatik sortu zen, eta ni ama bakarra naiz gainera. Ikusten duzu nola espazio askotatik kanpo geratzen zaren, prestakuntza espaziotik kanpo, eta benetan horietara sarbidea edukitzea oso garrantzitsua da. Zer gertatzen zaigu? Ezin garela residentzia artistikoetara jun, ezin garela zinemaldietara jun, zergaitik zaindu behar ditugulako gure haurrak. Kontziliazioa ardura individuala dela pentsatzen dugu, zure ardura da, eta punto. Beraz, nik nire kalbario pertsonala pasatu nuen, eta ikusi nuen ni bezalako ama gehiago daudela, baita agian aitak ere, eta beraz, pertsona talde batek, ekimen hau aurrera atera genuen, bereziki gidoilari emakumeek, baina baita gizonek ere, etortzeko gurera lan egitera 10 egunez, beren proiektuetan lan egitera, zeren azken finean idazteko behar duzuna denbora da, lasaitasun denbora, kalitatezko denbora. Beraz, zure aurrak ekarri nahi badituzu ere, aukera hori ere ematen dugu, eta aukera hori ematen dugu laboratorioan. Granadan dago egoitza hori, orain arte, bertan egon garen 80%ak 3 edizio egin ditugu, hirugarren edizioa izan da aurten, eta bertarako postulatzen duten 80% emakumeak dira, eta aurrekin datozen pertsona gehienak emakumeak dira. Uste dut garrantzitsua dela aukera ematea espazio horiek edukitzeko emakume sortzaileei. Horrek laguntzen die beraien bakartasunetik ateratzen, zeren aurrak hazten ari zarenean oso bakarrik senti zaitezke. Aukera ere ematen du beste leku batetik sare profesional bat sortzeko. Beraz, nik 8 orduko lanaldiaren oso alde nago, uste dut industria demokratizatuko duela, eta ikusiko dugu ea lortzen dugun. Uste dut baietz. Quería recordar Gogoratu nahi dizuet, bukaeran galderak egin ditzakezuela, edo zuen praktikak elkarbana ditzakezuela nahi baduzue. Edo norbaitek beste edo zer gauza partekatu nahi badu, jun zaitezkete horri buruz pentsatzen. Nik pentsatu nahi dut, komentzitu nauzue, 8 orduko lanaldia, guarderia zerbitzua eskainiko dut rodajean, ludoteka zerbitzua. Hau guztia egin nahi dut. Ados. Eta nik, askotan, lankide emakume ekoizleak entzun ditut pentsatuz, intentzio guzti hauek nola traslada ditzaket diru laguntzen mundura nola baita esateko. Alduzu esperientzik honen inguruan, daude fisurak edo arrakalak, alegia, instituzioak prest aldaude proposamen guzti hauek asumitzeko, ekoizle eredu hauek asumitzeko. Ez soilik instituzioek, ekoiztetxeek, beraiek, eskaini behar dute hau guztia. Nik askotan zera entzun dut. Ezin dut diru laguntzetan lerro hau jarri adibidez. Nire ustez, ekoizpen sortzailea behar dugu. Benetan, sormena behar dugu lerro guzti hauek sartzeko. Egia da, diru laguntzetan ez dagoela partida zehatz bat, adibidez, horretarako. Guk gatazka izan dugu. Izan ere, pentsatu dugu, normalean errodaje egun gehiagori eman diogu lehentasuna, eta pentsatzen dugu, ulertuko gaituzte beste aldean, nahi dugu errodaje luzeagoa honengatik eta bestearengatik. Baina,
ez gara sakonean sartzen nolabait esateko. Nire ustez badago modua egiteko, zuk adibidez produktoran planteatzen duzu, eta ikusten duzu, eta gero pentsatzen duzu, sormena behar dugu ziren, ezin dugu espero beraiek guri guarderiarako edo umeak zaintzeko lerro bat sortzea. Ez. Agian bai. Adibidez, Excel batean sartu dezakezu hori eta punto. Badirudi beti, instituzio politikoa dela boea edo diseinatzen duena eta berak jarri behar duela aurrekontuan. Aurrekontua umeak zaintzeko, punto. Hori minutu bat besterik ez dugu behar horretarako. En los últimos rodajes, pues... Azken errodaje hauetan, Bonifazen Deirok, esaterako 2 haur ditu, txikiak, eta arkeztu banatu nahi, noski ez du nahi aurrak bertan utzi, eta orduan etxea jartzen dugu, gurasoak etortzeko, zaintzeko, bikotekidea, aurrak eta guztiak. Eta errodaje egitean, etxera bueltatzen da familia guztiarekin, eta bitartean horiek zaintzen ari da, garrantzitsua da. Ez da negoziatu behar, ni ere gutxienekoa naiz, eta familiarekin doa, eta kitxo, erresa da. Joana, Pimenta, ama da, eta aurra leku guztietara eramaten du. Errodajera ere bai. Gela bat jarriko zaio, eta errodatzera duanean, pertsonatek zainduko du aurra hori. Egoizpeneko laguntzaile bezala ere jar daiteke. Esan nahi dut zaintzaile hori, horrelaxe konpontzen dira gauzak. Ezaki zerbait gehitu nahi duzun, ez? Ados, ederki. Egoizpeneko laguntzailez ari garela gai aldatuko dugu. Azken aldian 10 urte daramatzagu intimitate koordinatzaile hitz egiten, eta beste figura berri askoz ere bai. Nolabait tresna, ezagutza eta praktika berriak ekartzen dituzten figurez hitz egiten dugu. Ez dakit, ezagutzen dituzten berriak edo ari zareten hauetakoren bat aplikatzen. Ni zuzenean ez. Nik ez ditut ezagutzen zuzenean berriak, baina ekoiztetxean film labur bat grabatu genuen, zuzendaria hortik dabil, nonbait, eta uste dut izan zutela figura hori, eta oso garrantzitsua izan zela. Nik ordea ez dut aukerarik izan, baina iruditzen zait oso lagungarria dela, eta gainera badakit lagun aktore askok haien lehen esperientziak partekatu dizkidatela, haien lehen biluz taldeak, adibidez, eta oso egoera zaurgarria da, ez da normalean lehen aldia egoera gustagarria izaten, pelikula batean parte hartzeko lehen aukeretako bat izaten da, eta askotan entzun dut nik ez nuen nahi, baina nire ipurdia, nire bularrak agertzen dira, eta garai hartan agian ez zegoen horretarako tresnarik. Uste dut ordea orain babesten ari dela, eta oso garrantzitsua dela, oso beharrezkoa dela, duela oso gutxi arte, gauza horiek gertatzen ari zirelako. Zerbait gehitu nahi alduzue? Eta oso gauza zehatzean sartu naiz errodajean, baina errodajera iritsi aurretik ere, esaterako 20.000 espezies de bajasekin errodajera arte 4 urte igaro ziren, eta proiektua oso heldu zegoen dagoeneko, beraz, praktika hori guztiak aurreko faseetara ere eramaten dira, ez da, ekoizpenetik hasierako leku horretatik ere aplika daitezke, ez da, egoitza pentsatzeneko moduan, edo proiektuaren hasierako aro horretan. Nik ez nekien, egonaldia egoitza sustatu zuenik, eta horregatik hitzaldia hasi dugunean harritu egin nau. Guk eraiki genuena zen una habitación propia izenekoa,
Eta hain zuzen nik izan ez nuen egonaldi edo egoitza hori izan zen, ezta. Nik garai hartan izan nahi nuena eta orain hasten ari diren emakumeek izatea nahi nuena. Atzo hain zuzen topaketa bat izan genuen eta galdetu zidaten nola egin duzu horrela, eta hain zuzen nik bere garaian nahiko nukeena zen nire neurrira egindako zerbait. Oso gauza komplexua da, ez egia esan ez da bat ere komplexua. Virginia Woolfen inspirazioa jaso nuen, gela bat norberarena liburutik hartua hain zuzen, eta behar dugu denbora, dirua eta espazio bat. 2017 inguruan hasi ginen, baina garai hartan ezin genuen espazio fisikorik eskaini, baina bai dirua eta lagun egitea, ez da, aholkularitza eta emakumeen artean babes hori ematea. Eta nire nahia da egoitza artistikora datozen emakume hauek, ala zuzendariak esaterako, eta badugu beste lan talde bat, Kreando Juntas izeneko taldea, eta nire helburua da jende hori ez pasatzea nire lehenengo filmaren esperientzia hortatik. Bakoitzak jakitea nola egin nahi duen zinema eta saiatzea emakume hauek haien egiteko modua ezartzen. Guretzat ekoiztetxean postasun handien ematen digun proiektua da. Izan ere hasieran ez genekien beharrik ere bazegoen eta lehen urtean 120 proiektu jaso nituen munduko 20 herrialdetatik. Oso proiektu eta motivazio gutun garrantzitsuak eta ederrak jaso nituen eta pentsa 1 urte igaro dira Virginia Woolfen liburutik, baina oraindik ere badago gela bat norberarena izatearen behar hori badago. Eta hori guztia bizi duzu eta ikasturte oso bateko bide laguntza dago. Ez da laguneko kontu bat, ez da jaialdi bat, eta etxera itzultzea, nahasmen horrekin guztiarekin lasai egiteko zerbait da, denbora luzekoa. Eta era ofizialagoan hitz egin dezakezun arren sukaldean egosten da guztia. Hortxe topatzen dira elkar ezagutzen ez duten bi pertsona eta hitz egiten dute egun horretan gertatu zaienaz. Eta uste dut horretarako balio izango duela. Zerotik eta hasieratik forma berriak sortzeko, emakume bakoitzari balio diotenak filmak haien modura egiteko. Ines niri antzeko zerbait, lehen esan dudana. Espazio beharraren premisa beretik abiatu ginen. Zure proiektua Lara ondo ulertu badut, noiztik daramazu proiektu honekin. 2017 gero berezko baliabideetatik egiten genuen ez gelditu egin behar izan genuen, baina gero laguntza jaso genuen eta handitu egin zen. Baina hau 5. deialdia da. Guretzat lehen edizioa ahal genuen moduan egin genuen, saiatu baikinen laguntza lortzen, baina ezinezkoa izan zen. Eta beraz murgildu egin ginen. Ez genuen galtzeko askorik, dena gaizki ateratzea besterik, zorionez ordea dena ondo atera zen, murgildu egin ginen, eta lehen esperientziatik aurrera lortu genuen erakunde batzuek guri laguntzea, bigarren aukeran izan bazen ere, esaterako fundazioek eta horrelakoek, eta babes pribatuek ere izan genituen. Nola nahi ere, erakunde publikoi ateak jondizkiegu, aldundiei, eta barri baziru dien lagunduko zigutela, azkenean ez ziguten lagundu. Ez da oso ondo ulertzen
ideia naiz eta polita iruditu, gero topatutakoa topatzea, izan ere, erakundeen gandik jaso dugu agian ez dela beharrezkoa espazio hau existitzea, horixe jaso dugu. Orduan, Zinenido osatzen dugun lantaldean, tematuta gaude egin egingo dugula eta jarraitu egingo dugula hori egiten. Espazioa konkistatu beharra dago, ala beharrez, espazioa ez dagoelako zure zain. Ez zaituzte gonbidatzen espazio horretara zure ideia zoragarria delako, hori niri behintzat ez zait gertatu. Eta lehen ere esan dugu, berdin dio ze lorpen lortu dituzun, zer egin duzun, beti daukazu zerotik hasteko sentsazio hori eta zure balioa, emakume gisa etengabe frogatu beharraren sentsazioa. Espazioak merezi du. Baina gauzatxo batzuk hobetu nahi ditugu, noski urtetik urtera aldatzen ditugu, ondoen funtzionatu dutenak, okerren funtzionatu dutenak, aldaketatxoak egiten ditugu noski, baina nolabait esateko gauzarik ederrena da proiektuek aurrera egiten dutela, hasi egiten direla, bertatik igaro ziren gidoilariek lortu zutela haien proiektua hastea, baina baita haien autoestima hobetzea ere, alde batera utzi zuten agian proiektua, baina konturatu ziren gai zirela gero proiektuekin aurrera egitea eta murgildu egin ziren, ausartu egin ziren, proiektuak ari dira proiektatzen, finantzatzen ere bai, lehen eta bigarren ediziokoak, eta hori guztia zoragarria da eta pozandia ematen du. Baina helburua da laguntza gehiago izatea, hau guztia hain prekarioaz den modu batean egin ahal izateko, hori ere ondo bailegoke, baina ideia horixe da, espazioak eskaintzen jarraitzea, eta uste dut apurka-apurka gertatuko dela, proiektuak benetan merezi duelako, jendea oso pozik irteten delako, ni barne, eta oso lotura garrantzitsuak sortzen direlako, iraunkorrak, kolaboratiboak, eta jendea leku intimoagoan eta familiarragoan topatzen da, eta azken finean bizitza ere partekatzen dugu, zinemarekin dugun greinaz gain. Horrexegatik, oasi txiki bat dela uste dut. Eta nahiko nuke bizitza ere horrelako xa izatea eta topatzea koltsoitxo hori eta besarka hori. Horixe da lehen aipatu zuen pedagogiarena, ezta? Agian galderen txanda, ireki nahiko nuke, ea baten bat ausartzen den berehala, bai, badirudi badagoela bat. Muchas gracias por vuestras intervenciones. Eskerrik asko, zuen hitzengatik eta abian dauzkatzuen ekimen guztiak guri azaltzeatik oso interesgarriak dira. Agian galdera estandarra izango da egingo dugun hau, egingo dudan hau beto esan da, baina ez da baiderekin nahi nuen. Hementxe gaude areto honetan eta badirudi emakume asko gaudela gizon gutxi eta ez da baiaren izenburua izaten da, ekoizpena ikuspegi feministatik eta interseksionalitatetik, eta ez emakumen edo emakumen gandiko ekoizpena, baina topatzen dugu edo ikusi dezakegu tiketen salmentan izugarri esan zen arren, hemen itxuraz emakume asko eta gizon gutxi dagoela. Kideak hitz egin du set maskulinistatuen inguruan, baina tira. Ez da zinemaren industriak duen arazo bat, ez da industria honena bakarrik, hobeto esan da. Zer egin dezakegu ekoizpenetik populazioaren beste erdia interpelatua sentidadin, hausnarketa honetan guztian? Yo coloco mis esfuerzos en... Nik alegina egiten dut ezagutzen dituan gizonekin. Eta lan egin nahi duan horiekin. Eta apurka-apurka noa.
konkista banan egin beharra dago, eta nola, probatuz, partekatuz, porrotez eta arrakastez hitz egin dugu, eta zorionez nire bigarren errodajea oso zoriontsua izan zen. Oso ondo egon ginen, etzen ordu estrarik egon, oso gauza ederra izan zen, zinez. Emakume gehiago zegoen, gizonak baina gizon horiek ere gauza hauek gertatzen ari direnean, edo gertatzen direnean zurekin lan egin nahi dute berriz. Orduan nire esperantza ez da hemen aulkien erdiak okupatzea, eta ez daukat ez gogorik eta ez indarrik hori eginarazteko haiengandik atera behar duela uste dut, eta uste dut badaudela gizon honak eta talentudunak, eta beraz lagundu aldiguten horiekin lana banamanan egiten dut, aurrez aurre. Nik pedagogian sinisten dut, naiz eta hanka sartzen duen eta huts egiten duen. Tristea da, baina horrelaxe da. Duela egun batzuk hizkuntzen eta beste hizkuntza batzuetan egindako zinemaren jardunaldi batzuetan nengoen, baina naiz eta oso ondo iruditzen zaidan, planteatu beharko genuke leku berberetan ari garela joetake. USC-en arituko gara hizkuntzez eta ubion agian interesgarriagoa izan litzateke, naiz eta jende gutxia hori interesgarria iruditu. Baina joetake ibiltzean eta behin eta berriz gauzak egitean horrela lortzen dira gauzak. Eta zer egin dezakegu, nik nire lanaren bitartez egiten dut, nire esperientziaren bidez. Enpresan bi gara, ni neu eta bazkide bat gizonezkoa. Eta beste inork ez nau, ark bezain beste errespetatu. Nik hautatzen ditut proiektuak, eta zoramena izan arren, beti errespetatu nau, eta izugarri eskartzen diot inoizko bidaiderik onena izan da. Eta esperientziarik txarrenako ordea izan ditut, eta hau errepikatu nahi dut. Izan ere, etengabe errepikatzearen hau da nire greatest hit azkenekoa. Ondo dago gaur gauza hori eta zainbeste ez hitz egitea, baina badaude kide batzuk abusuzko praktikak egiten ari direnak, eta horiek seinalatu egin behar ditugu, eta oso garrantzitsua dago. Niri azkeneko izpenetan gertatu zait, eta zerbait sinestezina izan da, zerbait gorrotagarria, sekulako antxitate atakeak izan ditut jendea ez delako profesionala. Eta ez dakit salaketa profesionala publikoa egin behar den, ez dakit, baina ikertzen badakigun orden, eta ez dakit hori den bidea, baina oso garrantzitsua da seinalatzea, adiraztea eta jendeari jakinaraztea, zen izan daiteke, baina arekin lan egiten duen urrengoari ere gertatuko zaio, eta normalean gizonezkoak izaten dira, zergatik, noski, ni zoratuta dago emakume hau, begira zer dioen, ez dakitze, eta agian horiei hankak geldiarazi egin behar zaizkio, eta horixe garbi utzi behar da, eta ezin da ez ikusiaren egin, eta hori seinalatu beharra dago. Todas las charlas. Hitzaldi guztietan esaten dut, iruditzen zaidelako, ikertu egin behar delako, jendeak pentsatu behar delako zeinetaz ari nahi zen, eta norekin lan egin behar ez duen. Eta horixe azken ekoizpenetan ere gertatu izan zait. Ni moderatzaile moduan nabil, baina ni ez naiz moderatua. Galderari dagokionez ari nintzen, ordea. Ekoizpenetik ez dakit, baina bururatzen zait hori aukera ona dela instituzioentzat. Uste dut haiek egin beharreko lana dela. Berlinalen markatu duela urte batzuk, zegoen ekologismoaren inguruko hitzaldi batzuk, eta eserrekoak utxik zeuden, eta ziurrenik ez zegoen gaur beste jende. Beraz, hau guztia beharrezkoa da, gero jendea batzeko, eta aipatu ditugun praktika hau guztiak beharrezkoak dira. Eta uste dut orduan hasiko direla
areto hauek gizonezkoz betetzen. Hemen ere bazegoen beste galdera bat. I don't think so because they are No creo, barkatu, ez dut uste, grabatzen ari dira, dena den, ez dakit. Kaixo, Indiako kazetari bat naiz, eta hau da nire galdera. Ari zare ondorengo praktika egingarri batzu, ez, ekoizpenean, eta nola dira hauek egingarriak nahiko funtsik ez badago, eta nahiko dirurik ez badago. Zaila da guztia ordaintzen, eta zuek egiten aipatu dituzuen kontzeptu hauek guztiak aplikatzen, nahiko funtsik ez badago. Laburpen txikia egingo dut gaztelaniaz. Ondo ulertu badut, errepika dezakezu galderaren azken zatia. Bazpare. The production company. Galdera da, nola komentzitzen dituzue ekoiztetxeak ideia hauek guztiak ezartzeko? Izan ere, esaten dugu ekoiztetxeak beti ari direla esaten eta kexatzen dirurik ez dutela, eta film askok sufritzen dute ez duelako nahiko funts. Ingelesez gehiago dakien norbait baldin daki. Uste dut esan didela nola konbentzitzen ditugun ekoiztetxeak oso ondo. Nik uste dut ekoiztetxeetan aukera gutxi dagoela. Legez egitea, eta orduan egin beharra dago, eta bete beharra dago, eta praktika jakin batzuk aplikatu beharra dago, eta kitxo, esaterako 3 haur dituen emakume batentzat, hau aplikatu beharra dago, eta bar, legez egin daiteke, eta batzutan lege batzuk oso ondo dago, hain zuzen, legeak batzutan behartzen zaituelako gauza batzuetara, ez da gogoratuko zareten kuotekin egon zirela hor hainbat eztabaida, eta askotan agian emakume batzuk ez ziren kontratatuko lege hauek ezarri ez baziren, eta gero berriz kontratatzen dituzte, eta azken finean lege batzuek bidea irikitzen dizute, eta erraztu egiten dute bidea. Eta gero beste erabat, konbentzitzeko beste erabat da, gu izatea pertsonarik konbentzituenak. Gu zubilanak egingo ditugu guk, probak egiteko, eta horrelako gauzak gertatzeko, eta batzuetan ondo aterako dira, beste batzuetan gaizki, baina uste dut konbentzimendua ekoiztetxeok izan behar dugula. Izan ere badaude ekoiztetxe batzuk, egiteko erak aldatu gabe oso ondo moldatzen direnak, eta horiek hori gauza bera egiten jarraituko dute. más idea. Mila esker, ideia praktika hausnarketa gehiago, anatzean. Yo creo que Bai, oso interesgarria izan da esan duzuen guztia. Esan duzuen gauza asko guk bonuzkero pentsatu eta hausnartu ditugu belizuk esaten duzuenarekin lotuta. Egia da legei eta instituzioei buruz esaten duzuena, baina zoritxarrez beti atzetik doaz. Ekoiztetxeak, emakumeak buru dituztenak, dira gauza hauek egin behar dituztenak. Niri beharragatik egokitu zait, nik ekoiztetxe bat dut, sozio naiz, gizon bat da biok gara, nik ere erabakitzen dut ze film egin, ala ez. Zorionez, pandemia baino lehenago sortu genuen ekoiztetxea. Eta zera esan nahi dut? Guk ez fikziozko zinema egiten dugu, handicap asko ditu, baina
perspektiba feminismotik beste lan egiteko modu batzuei dagokionez, uzten dit beste gauza batzuei buruz pentsatzen adibidez, lan prozesu horizontalagoetan. Sormen handiko prozesuak adibidez musikari batekin edo diseinatzaile sonoroarekin edo zuk gidoilari bezala, prozesu paralelo batzuk izatea. Jerarkia horren gauza asko apur ditzakegu. Beraz, zera esan nahi dut. Egon daitezken handicap guztiekin, aurrekontu falta, zailtasun handiak distribuzioan, adibidez dokumentaletan. Orduan, abantaila batzuk ere baditugu. Baina ni arduratuta nago kontu batekin. Ze punturaino egin daiteke errealitate hau fikziozko filmetan, talde handiak dituztenetan, 60 pertsonak lan egiten duten filmetan. Niretzat oso garrantzitsua da erabakitzea zeinekin egin nahi dut lan. Ni saiatzen naiz emakumeekin lan egiten. Saiatzen naiz kameralari on bat izaten, emakumea izaten, eta gizonak badira perspektiba feminista izaten. Niretzako zailtasuna da nola ulertarazi jerarkia hori ez izatea boterea inposatzea, baizik eta emakumeek buru izatea. Hau munduko beste kontu askotan gertatzen berdina da, alegia ez dizutela zure autoritatea rekonozitzen. Ez dakit horri buruz ere hausnartu duzuen, eta, ni badakit ez dagoela formula magiko bat, baina niretzat hau pixkat arrotza da nik ez dudalako produkzio handirik egiten, beraz. Nire ustez, hor dago gakoa, askatasun gehiago izatea proiektuak, ekipoa aukeratzeko, baina gero hor aurrean ere industria dago, eta hori da aldatu behar dena, eta hori iruditzen zaien alegia, hau zure autoritatea errekonozitu dezatela, zure lan arloan alegia. Nik ez ditut produkzio oso handiak egiten, ez. Baina, gauza bat egia da. Zailtasuna dugu leku hauetara iristeko. Adibidez, pelikula bat zuzentzea, pelikula handi batean argazki zuzendaria izatea, eta bar. Hori guztia oso zaila da. Eta naiz eta teoria guztia hau barneratuta eduki eta egunerokotasunean aplikatu, zer gertatzen da hori guztia elkartzen duzunean presio handia sortzen dela. Batzuetan ezin duzu egin. Zergaitik? Zuk ez daukazulako konfiantza nahikorik, ez daukazulako erreferenterik, dagoeneko aukera, eduki duzu lehenengo aukera hori, eta horrek agian eragina izan dezake zugan, eragin negatiboa, baino benetan zailtasuna handia da. Eragina negatiboa izan daiteke emakumeetan adibidez 40 urtetik gertuago edo gaudenean, zer gertatzen da? Ondoren, diru guzti horrek daukazunean, esaten duzu, lortu dugu, baina privilegio moduko bat sortzen da, eta hori guztia zuk ondo kudeatu behar duzu, talde oso bat eduki behar duzu eta fedea eduki behar duzu. Zergaitik zeren produkzioak zailak dira, hori hala da, rodajeak zailak dira, prozesuak luzeak dira, zailak tensioa dago, eta forma guztietan azaleratzen da hori. Berak esaten duen bezala, uste dut dokumentaletan, aurrekontu txikiagoekin, ekipo txikiagoekin erresagoa dela. Geroz eta handiagoa produkzioa, orduan eta gehiago sinistu behar duzu horretan. Ni nire buruarekin oso gogorra izan naiz, zerbait ez badut lortu egitea nahi nuen bezala. Ez dut lortu praktika hauek ehuneko ehun funtzionatzea, ez dut lortu, eta beraz ez daukat lorpenen adibide askorik. Izan laiteke fase hau funtzionatzea, baino hurrengoa ez, naiz eta
praktika guztiak aplikatu genituen, eta desastre hutsa izan zen. Borondate handia genuen, agian, emakume feminista ginen denok, baina ez genuen lortu batzuetan ezin da. Eta zaila da. Ez daukat erantzunik, gustatuko litzateke edukitzea, baina ez dut. Alde batetik, ekipoa erabakitzean, buruek hau guztia oso ondo ulertu behar dute, bereziki filma handia bada. Laburmetrai batean, agian, 5 pertsona gaude, konbentzituta gaudenak eta gero kontagiatzen dira gainerakoak, baina produkzio handi batean, koproduktoreak daudenean, nazioartekoa bada, beste herrialdetako jendeak daudenean, konbentzimendua ja ezin da 4 pertsonengan bakarrik gelditu, baizik eta 30 egon behar dira oso konbentzituta. Zergaitik, gurpil hori hor dagoelako eta aurrera jarraitu behar duelako. Eta zaila da gurpil horrek zuez aplastatzea nolabait esateko. Beraz, saiatu behar naiz urrengo errodajean, gurpil horrek apur bat gutxiago aplastatzea. Eta nire ustez, talde buruak ondo aukeratzea, lehenengo pauso oso ona izan daiteke. Gu benetan konbentzituta gaude honetaz, nire ustez txarla hau, hizketaldi hau kursal bat Kuban egin beharko litzateke, zeren nire ustez industriak oraintxe bertan hizketaldi hau izan behar duela, eztabaida hau izan behar duela, eta benetan oso garrantzitsua da. Por aquí había otra pregunta. Hola. Bai, hitz egiten ari zarete edukiari buruz, eta produkzio handiei buruz, aurrekontu handiko produkzioei buruz. Guk nian animazioan emakumei buruzko elkartean, txosten batzuk egiten ari gara. Elkarte gisa denbora gutxi daramagu eta zera ikusi dugu. Datuekin hasi ginenean, ikusi genuen zuzentzen zuten emakumeak, gidoiak idazten zituzten emakumeak, normalean labur metraietan zeuden emakumeak ziren aurrekontu txikietako produkzioetan. Baina, ikusten ari gara, emakume horiek luze metraietara pasa direla, alegia. Lehen 140 geunden animazioan eta orain 130. Zergatik orain labur metrai, luze metrai gehiago daudelako. Beraz, nire ustez, elkartetatik jarraitu behar dugu proiektuak bultzatzen, emakumeek zuzendutako proiektuak aurrera ateratzeko. Eta aldi berean, laguntzek puntuazioak mantentzeko borrokatu behar dugu, zeren oraingo puntuazioekin lortzen ari gara emakumeak buruok izatea proiektuetan eta aldi berean proiektu handiagoetara iristea eta presioak kentzea. Eta horrez gain lortzen dugu ekoizleak gizon ekoizleak gure gana etortzea, gure bila, dagoneko ja ez dugulako arazo hori, alegia. Ez, nik ez dute proiektu handietan sartu nahi, niri txikia gustatzen zaizkidalako. Laguntza gehi esker gure bila etorri ari gara eta gu ikusten ari gara gai garela emakumeok. Beraz, elkartetatik jarraitu behar dugu gure proiektuak bultza daitezen, eta uste dut egin dezakegun honena, zera dela, elkarteak babestea, hau guztia babesten jarraitzeko eta handi dadin jarraitzeko. Creo que podemos hacer una última. Bueno, azken galdera batentzako denbora dugu. Bai, lehenik eta behin zorionak, prentsatik nator, Andaluziatik nator. Kate Blanchett entzun nuen, eta bera sustengarritasunaren oso alde dago, eta kontatu zuen nola bere antzerki taldean, zero karbono aldarria aurrera eramaten zutela.
makroprodukzio baten eta printzipio hauek makroprodukzio baten arteko ekilibrio horri dagokionez, ikusi dugu nola adibidez La Virgen Roja atzo, harrituta geratu nintzen, oso pozik, ikusi nuen Amazon bertan dagoela, Maria Zamora, eta nola lortu dute pelikula izugarri hau, aurrekontu handi batekin, baina nola planteatu dezakegu Blanchetek bezala, alegia, feminista gara, beste gizarte eredu bat nahi dugu, baina aldi berean aurrekontu handiak nahi ditugu, zeren ez dugu nahi emakumeek beti gauza txikiak eta proiektu txikiak eta intimistak egitea. Beno, horri buruz hausnartu nuen atzo, alegia, nola zaindu dezakegun planeta feminismotik. A mí eso me parece... Oso interesagarria iruditzen zait, oso beharrezkoa. Eta uste dut garaia dela planeta zaintzeko eta karbonoari buruz hausnartzeko eta pentsatzeko zergaitik, zeren benetan zabor sortzaile hutsak gara. Alde batetik zabor materiala eta bestetik zabor edukiak. Adibidez, batzuetan, kriston pelikula ikusi dut, esaten duzu, baino hortaz gain, garrantzia eman behar diogu ze pertsonak aukeratzen ditugun, ze ekoizle, eta horrez gain, ze errelatu nahi ditugun alegia. Emakumeen errelatua, bizitza intimista, lehenengo sexu harremana, lehenengo aldia hilerokoa izan nuena, gu zein haiek ardura hartu behar dugu honen inguruan, eta nik horri buruz asko hausnartzen dut. Pentsatu behar dugu ze errelatu sortzen ditugun, ze kontatu nahi dugun, ze emakume mota erakutsi nahi ditugun. Zergaitik? Azken finean, beti ari gara klase ertaineko emakumei buruz, Europako emakumei buruz, ze emakume agertzen diren, nire ustez hori guztiari buruz asko pentsatu behar dugu eta meloi hori ireki beharra dago. Joana Pimentaren proiektuan sartu ginen, pentsatu genuelako, hau erokeria dela. Eta Matoseko Kontxamas ikusi nuenean, bere azken filma, galdera bati erantzun zidan. Eta da, ze emakume erakusten ditugu, eta nondik joan behar du emakumeen zinema eta zinema feminista. Pelikula hau Tailandian errodatu zen, favelan, eta bertan ies tasa oso handiak daude, eta ze emakume ateratzen dira, emakume prostitutak, armekin, eta nik esan nuen nik pelikula hori egin nahiko nuke. Errelato dibertsitate handiago behar dugu, ez bakarrik dibertsitate fisiko gehiago, baizik eta errelatu dibertsitate gehiago zeren, uste dut, kanon bat sortzen ari garela, eta hor utziko dut. A mí para ir cerrando. Amaitzen joateko, gustatuko litzaidake gai bat berreskuratzea. Hasieran praktika feministei buruz galdetu dizuet, eta zuek komentatu erantzun duzue hizkuntza politikei buruz. Adibidez, bai galegozko, bai euskarazko zinemari buruz. Nik nahiko ezkorra naiz euskal fikzioarekin, euskerazko euskal fikzioarekin, eta emakumezkoarekin. Nik hortan lanean ari naiz, erresidentzia artistikoak sortu genituen, iaz, bi bezberdin, euskerazko proiektu gehiago sortu daitezen. Euskaldun bezala dagoeneko zaila da, proiektu bat sortzea eta euskeraz lantzea. Beti gabiltza itzultzen, zeren ez dakit nork ez dakin euskeraz, edo
beti dago norbait ezakiena. Eta horrek zer gertatzen da? Euskarazko proiektuak beti okerragoak direla, dedikazio gutxiago dute bersio originalean, jatorrizko bertsioa gaztelaniazko bertsioa behar duzu beti, gauzak alderatu behar dituzu. Esaten da euskerari babes gehiago ematen zaiola, baino atzetik ez da ikusten ze zailtasun dauden. Orain, plataformak bete behar bat dute hizkuntza minorizatuetan ekoizteko. Plataforma hauek puntuak ematen dizkizute dirulaguntza batzuk eskuratzeko. Eta beraz, proiektuak bilatzen dituzte. Eta gustatuko litzateke kasu bat zuekin partekatzea. Guk luztemetrai bat dugu, ilusio handiarekin egin dugu lan honetan, denbora luzez, eta euskeraz da. Plataforma batek interesa zuen proiektu honetan. Gidoia bidali genien, ilusio handiarekin. Hasiera batean pentsatu genuen, hau ezinezkoa da, zeren badirudi plataforma hau ez dela leku egokia, errelato honentzat, baina batzuetan, plataformak arriskatzen dira, eta hizkuntza minorizatuak agian egokiak dira, horrelako proposamen arriskatuagoak edo eskaintzeko. Bazirudien, beste errelatu batzuengatik arriskatzeko aukera ona zela, emakumeen errelatuak, eta bar, zer gertatu zen, proiektua irakurri zuten, eta emakume batek egin zidan. Eta zuk esan zenuena bezala, investiga dezatela. Egin zidan emakumeak, eta esan zidan, proiektua liluragarria da, nondik kontatzen duzuen, eta beraz, lortu duzu ikusle bat. Eta berak, eta nik esan nien, ez, nik ez dut ikusle bat nahi, nik dirua nahi dut. Eta berak esan zidan, gizonei ez zaie interesatu, bat ere. Eta orduan pentsatu nuen, ostras, haze zaplastekoa, 2024an, eta puntuei buruz hitz egin nahi dut. Plataforma horrek esan izan baligu 6 puntu lortuko genituen ikan, eta hori seguraski 800.000 euro izango lirateken. 6 puntu horiek gabe, zergaitik, komiteko gizonei etzaielako interesatu, ez 38koari, ez zaharragoei. Orduan pentsatzen duzu, ara, lehen uste nuen ez genuela gidoi egokirik, ez ginelako gai, gidoi onak egiteko, ez, baina orain esaten dizute, izugarrezko proiektua duzu, baina ez zaie interesatu. Beraz, zer kontatzen dugunare dagokionez, inpaktua benetan handia da. Eta honekin euskararekin lotu nahi dut. Batzuetan, ateak irikitzen zaizkia hizkuntza minorizatuei, baina ze historiei, gizonei interesatzen zaien historiei. Eta hor bidean ahaztu egiten dira, emakumeak direla, zinemara joaten direnak, kontsumitzailereneko 80 direla, eta ahaztu egiten dituzte gutako emakume inori interesatu ez zaizkiguten film guzti horiek. Beraz, uste dut telebista publikoak behar ditugula eta dirulaguntza publikoak behar ditugula. Zergaitik, plataforma pribatu hauek egun batetik bestera dana desmontatzen dizute eta botere handia dute dirulaguntza publikoetan. Beraz, bai, puntuak dauzkagu, aukera gehiago dauzkagu emakume izateagatik, baina 15 puntu baldin badira akzio positibo emakumeengatik, gainerako 70 puntuak ez dira akzio positiboa. Adibidez, zinemaldietan estreinatzea horrek puntu asko ematen ditu. 5 puntu? Eta dirulaguntzak puntu erdia dira.
eta ikarenak bezalako dirulaguntza honti horiek baldintzatzen dute film bat egin, ala ez. Badakigu zinemaldietan, A-klasekoetan, emakume gutxiago daudela. Eta horri 5 puntuko garrantzia ematen badiozu, ja dagoeneko kalte egiten ari zara emakumei. Eta hori horrela da. Eta berdina gertatzen da plataformekin. Baldin badakite zer ekoizten duten, ikusten dituzu unekoak eta agian hiruko erregela bat egin beharko da, zeren bestela ezinezkoa da. Creo que tenemos un reto Uste dut oso erronka handia dugulako gizonek euskeraz zuzendutako zinemarekin. Izugarri kezkatzen nau gai honek, eta uste dut noranzko guztietan egin behar dugula arraun gauzak ezberdin egiteko. Bestela ez da bere kabuz kasualitatez gertatuko. Nik azken filma, fikziozko euskarazko askoin filma 2008an estrenatu zen hemen, zenbatek zuzendu dute 2008tik euskaraz fikzioa, niri bihotza. Hausten zait, bat bera ere ez da izan. Eta ez dut nahi, azkena, edo esan bakarra izan. Nik partekatu beharra daukat, eta zinema hori egin beharra daukat, eta gertatzea behar dut. Eta zinema galego hori eraikitzeaz ari ginenean, uste dut, euskal zinema ere emakumeen bidez eta euskaraz eraiki beharra dago, bestela, ze industria mota dago. Vale, pues creo que lo dejaremos aquí. Uste dut beraz, hemen utziko dugula, eta esango nuke kontu asko esan ditugula, eta gauza asko dugula hausnarteko, dena den ezin dut alde batera utzi izenburuaren zati bat, askotan hain presente ez dugulako, feminismoaz asko hitz egiten dugu, baina intersekzionalitatea ez dugu horren presente izaten. Askotan bizitzan konturatzen gara, hainbat gauzaz, adibidez, kidea konturatu da, ia emakumezkoak bakarrik garela, gehienok zuriak garela ere konturatu naiz ni, eta itxuraz behintzat ez dugula desgaitasunik, baina hau ez da gela honen kontu bat, esango nuke jaialdi guztietan gertatzen dela, eta feminismotik eta zinema egiteko eta ekoizteko modu berriak pentsatzen dituzten leku horietatik saiatu behar dugu, taldeak eta jaialdiak gero eta askotarikoagoak bihurrarazten, eta gainera saiatu behar dugu historia horiek kontatuko dituzten ahotsak ere askotarikoak izan arazten. Beraz, azkenik uste dut oso garbi gelditu dela kontua dela politika publikoak diseinatzea eta elkarlanean aritzea. Eta gogoraziko dut beraz, hemeneko kideak ordu batean egingo dutela argazki bat urtero bezala, eta guztiok zaudetela gonbidatuta. Beraz, horixe izango da guztia, zoragarri izan dau, 1000 esker jaialdiari nirekin kontatzeagatik, eta baita elkarteieri hobeto esan da ere gonbidapena egiteagatik.